Kaixo, ongi etorri magazinera gaur maiatzak 18 asteazkena, bi elkarrizketa izanen ditugu lehenik eta behin Patxi Urrutia gure tertulianoarekin, egonen gara aktualitateko hainbat gaiez solasean, eta ondotik Ane Pikazarekin, egonen gara Herriberriko antzerki jaialdiaz solasean. Baina has gaitezen lehenik eta behin betiko edukiak ikusten. Lehenik eta behin efemerideak. Maiatzaren 18an baina 1804 urtean, Napoleon Bonaparte Frantziako enperadore izendatu zuen senatuak. 1878 urteko maiatzaren 18an, Nikolas Bigarrena, Errusiako azken txarra izango zena, jaio zen. Eta hain zuzen ere 1886an, Kodinkako gertakariak izan ziren. Moskuko Kodinka zelaian izandako jaietan Errusiako Nikolas Bigarrena koroatzen ari ziren eta jendetzaren goraberek 1389 pertsonen heriotza eragin zuten. Eta 1980ko maiatzaren 18an Ian Curtis, Joy Division taldeko abeslari ezaguna hil zen. Eta ikus ditzagun gaurko lerroburuak. Arratsaldeon eta ongi etorri bertan berria albistegira, gaur maiatzaren 18a da, asteazkena, hauek dira Iruña herriak eta Nafarroak utzitako albiste nagusienak. E28 plataformak elkarri laguntzeko eta zaintza transfeministako sare bat sortzeko deia egin du LGTBI fobiaren aurkako nazioarteko egunean. Natur-klima mugaz gaindiko proiektua amaitzeko Bertiz Jaurerriko eta Urbasandiko parke naturaletan jarduketak egingo dira klima aldaketara hobeto egokitzeko. Iruñeko udaleko alderdiek eztabaidatu dute lehendakaritza batzordean, ikerketa batzordea sortzea ahalbidetuko duen araudi aldaketa. Landa eremuko gazte gehiena pozik daude beren herriko bizimoduarekin eta etorkizunen bertan bizitzen geratzeko asmoa duten. Burutain eta Arraitzeko bentetako saihesbideak Iruña herrian eta Aran mugakidetan datozen urteetarako proiektutako jardueretako batzuk. Nafarroak Espainiako batez bestekoa baino 46% gehiago inbertitzen du mendekotasuna duen persona bakoitzeko. Amaiur ikastola ikastetxe publikoko gimnasioko komunak eta aldagelak eraberritzeak 137.243 euroko kostua izango du. 100 persona baino gehiago parte hartu dute Iruñeko Zeremonia del Río ekitaldian Ijito herriaren nazioarteko egunean. Kuadernaketa eta serigrafiako udal zentroak 22 urteko ibilbidea bete du. Kontratupean enplegarritasun arazoa dituzten pertsonak gaituz. Iruñeko udalak berriz ere eginen du udal kanpaina San Ferminetan eraso sexisten aurkako konpromisoa erakusteko. Herriberriko antzerki jaialdiak zuzendaritza artistikoa estrenatu du programazio parekidearekin eta musika, dantza edo zirkuko 38 emanaldirekin. Iruñeko alkateak taupadak dantza eskolako ordezkari bat hartu du zeren bi talde sailkatu ditu munduko hip-hop txapelketarako. Goazen aste honetako agendarekin. Gaur, asteazkena maiatzak 18, 3 kortxe, azukre asko eta brandi gehiegi antzeslana ikusi ahal izango da Nafarroako antzerki eskolan 7etan. Horrez gain, Sustraiko Lina, Maialen Lujanbio eta Julio Sotok bertso saioa eskainiko dute Zibibox Iturraman 7:30. Eta Moises no duermeren kontzertua herriko tabernan 8etan. Hortzegunean, mintza praktika eskainiko du AEKak Kanpana, Laba eta Alegrian, 7etan hitzordua. Eta 7etan baitere, Tipularen sehaska kanta dokumentala ikusgai Uharteko kulturetxean. Hortzilarean maiatzak 20 irakurle taldea elkartuko da Katakraken Marise Konderen bihotza negar eta irri liburuaz aritzeko 7etan. Eta Txalatap, Txalaparta eta Klake ikuskizuna Zibibox Sanduzelain 7:30.
Orkoienen berriz Puro Relajao mariatxien kontzertua 8:00. Larun batean berriz, Piztuta Euskal Kultur Begiradak zikloaren barnean, Euskal mitologiako pertsonaien lantegia egonen da Jus Larrotxako Zibiboxean, 11:00 ordu bata eta erdietara. Eta Galarko zendearen eguna ere izanen da, eta programazio betea goizeko 10:00. Eta arratsaldeko 7:30 Erretako Arimak musikala ikusgai Burlatako Kultur Etxean. Eta ikus ditzagun gaurko egunkarien azalak. Diario de Noticiasek honakoa nabarmendu du lerroburu nagusian. Abortuaren lege berriak ez du zigortzen beste herrialde batzuetan alokairuko sabelak erabiltzea. Arauak bermatzen du osasun publikoan abortatzea eta 16 urtetik aurrera gurasoen baimenik gabe. Biharamuneko pilula doakoa izango da familia plangintzako zentroetan. Hala ere, ogasunak ez du baimendu higiene produktuentzako tasa arroxa. Argazkian berriz, Irujo eta Julen Retegi pilotariak eta izenburuan buruz burukoaren azken Nafarroako finala. Irujo eta Retegik duela 8 urte jokatutako finala oroitarazi dute. Eta beste albiste batzuetan, Nafarroak 17.000 pertsonaren mendekotasuna aitortu du. Eta Maiaren Sanferminerako kontzertua porrot batean amaitu da. Diario de Navarran berriz, landa eremuko gazteek lana eta etxe bizitza eskatzen dute alde ez egiteko. Horixen lerroburuan. 78 Nafarroako herrietan jarraitu nahiko luke, zailtasunak zailtasun. Argazkian, haur eta gurasoak erreka batean, eta izenburuan, gaurtik aurrera bero gehiago, termometroek 30 graduak gaindituko dituzte asteburu arte. Eta beste berri batean, gobernuak legeztatu egiten du 16 urteko gazteek gurasoen baimenik gabe abortatzea. Gara egunkariko lerroburu nagusian, eskubideetan aurrera doan abortuaren erreformak argi berdea izan du. Espainiako ministroen batzordeak aurreproiektua onartu du, emakumeak bere gorputzari buruz erabakitzeko duen eskubidea bermatzen duen lege proposamenean. Atzean uzten du hileroko higiene produktuen bezaren beherapena. Argazkian berriz, jende multzo baten kontzentrazioa eta LGTBI banderak ageri dira. Deskribapenean, konpromezua dibertsitate sexualaren aurkako gorrotoarekin amaitzeko. Berri egunkarian, 3 eguneko gaixoaldia aitortuko dute hegoaldean hileko mingarriengatik. Espainiako gobernuak abortuaren legearen moldaketa onartu du. Osasun sexuala eta menstrualaren eragiteko neurriak jaso ditu. Ez du higiene menstrualarendako produktuen beza apalduko hori bai. Argazkian jende talde bat eta LGTBI bandera handi bat. Beldurraren kontra jarri dute. Erasoi erantzuteko beharra aldarrikatu dute LGTBI fobiaren aurkako nazioarteko egunean. Alboko argazki txikiago batean, Mai Garde osasunako jokalaria. Zelaia nire tokia har dezaketen nesken garaia da, bere hitzak agertu dituzte. Eta Ukrainako albiste bat ere. Ukrainako militarrak Azovstaletik ebakuatu eta Mariupol osoki hartu du Errusiak. Bukatzeko Euskal Herria irratia. Albiste nagusian, emakumeen aurkako indarkeriaren aholkularitza taldetik altxatu da indarkeria sexistaren aurkako plataforma. Sanferminetarako hilabete eta erdi falta dela hartu du erabakia plataformak. Egoera larria dela adierazi dute oharbidez. Beste albiste batean, Amaia Bentura Iturramako jai batzordeko kidearen hitzak. 2 urteren ondotik, auzoa oso gogotsu dago. Azkenik, Javier Esparza ageri den argazki baten azpian, 16 urtetik gorako neskek haurdunaldia gurasoen baimenik gabe eten ahal izatea zentzugabekeria da, UPN-ren arabera. Euskararen jaia Berriobeitiko zendean. Aurretiko astean hainbat jarduera antolatu ditu Berriobeitiko udalak.
Euskararen eguna ekainaren 4 ospatuko da. Festa Berriobeiti herrian hasiko da goizean, arratsaldean berriz jaia Artikan kokatuko da. Haur, gazte zein helduentzako ohiko jarduerez gain, eguna aurtengo nobedadearekin bukatuko da. Asier Burgete aktore ezaguna DJ moduan. Etorri eta gozatu euskararen jaiaz. Gaurko eta biharko eguraldia. Gaur asteazkena goizean giroa eguzkitsua eta sargoria izango da. Hego haizea ibiliko da, orduak pasa ahala harrotu egingo da eta eguerdi aldera bolada gogor batzuekin ibiliko da. Leku gehienetan temperatura maksimoek 30 graduak gaindutuko dituzte. Arratsalde gau partean eguraldia nahasiagoa izango da. Kostaldean haizeak zakar mendebaldera egingo du, bolada oso gogor batzuekin ibiliko da eta temperatura jaitsi egingo da. Barnealdean ere haizeak ipar mendebaldera egingo du. Gainera, arratsaldeak aurrera egin ahala bero hodeiak ugarituz joango dira, eta egunaren amaieran han-hemenka zaparrada trumoitsuak bota ditzake. Ostegunean hodei gehiago ikusiko dugu. Erdi mailako hodeiak eta goi hodeiak aurreko egunetan baino ugariagoak izango dira, eta kostaldean be hodei batzuk ere agertuko dira, batez ere egunaren lehenengo partean. Ateri eutsiko dio orokorrean, baina baliteke goizaldean eta arratsalde gau partean han-hemenka zaparrada txiki batzuk botatzea. Ekialdeko haizea nagusituko da, Ebro ibaiaren hego-ekialdeko haize bizia ibiliko da. Kantauri isurialdean temperatura maksimoek nabarmen behera egingo dute, hegoaldekoek berdintsu jarraituko dute. Eta bazen ordua gure tertulianoa etortzeko, aspaldi hemen aste pare bat ez genuela hemendik eta gaurkoan bentzen dago, Patxi Urrutia, mila esker etortzegatik. Zu ere erregea bezala etorri zara, Patxi, ezakit, ze sentsazio gure erregearekin edo gure ezakit erran behar den, baina etorrerak sortu duen polemikaren harira, ezakit nola ikusten duzun kontua, Patxi. Erregearena uste dut gauz oso serioa dela, eta nolapait ere erakutsi egiten gaituela, hemen demokrazia oso pobrea eta tristia dugula eta oso murritza, eta hemen eskubideak ez direla errespetatzen, zenbait gai edo personen gainetik, horiek kontutan hartu gabe, eta hemen kasu argiena dugu erregearekin gertatu dena. Erregeak hemendik iges egin zuen, Kristi lapurreta zituelakoz eta etzekielakoz horiek ordaindu beharko zituen kartzelian horako zerbait gertatuko zen, hemendik alde egin zuen. Baina hemen erran izan dugu, bertzea unitzetan erraten ez ziren gauzak, gaurko egunien ja normalago dire. Erregea da hiltzailea, bere nahia garbitu zuelakotz, 17 urte zituen, akademiako ikaslea zegoen, bazekien ederki arma nola funtzionatu zuten, eta kopetan tiro bat hartuta hil zuen bere nahia. Ez zuten ez da galdegature, ez zuten deus egin, biharamunean, Portugalen bizi zirela izen, biharamunean hartu eta mesetara hilezkizien dutera gantzen, ondoko gunean abionez hartute Madrilera igorri zuten. Etzen besterik izan. Hiltzailea da eta inoiz ez du inolako erantzunik hartu, ez du inolako azalpenik eman, eta inoiz ez du galdeketarik pairatu. Hoi da gure erregea. Bertzaletik hor ikusi dugu bere egun milioi horiekin nola eman dizkioten eta gero nola korinari pastu ziozkan, eta gainera gaurko erregeak ere badu hor zer ikusia, zerengatik hau hiltzen balime da bera izango da horren kudeatzailea. Badakigu bertzebein ere maleta batekin diruz gainezka bazi joala kalean barna diru papera maleta batean sartuta, publikoa da Estatu Espainiaren sartzen den petrolioaren eguneko ez da gizen bat pasten zaiola berari,
eta badakigu bizitzan nola ibili den. Ikusi dugu zuriketak egin diozkatenean zeharkak eta ordaindu gabe zituelako hor zenbaki batzuk eman dituzte, inolako kontrolik gabe, inolako azalpenik gabe, inolako dut gabe. Zer erren nahi dut unekin? Unekin erren nahi dut lapurra handi bat heldu zaigula, eta hoi ez da okerrena da, nahi digutela saldu gainera gizon positiboa dela. Eta guk referentzia izan zitekeena edo izan beharko lukena estatu buru bat, dugu estatu lapurrik handienetariko bat dugu gizon bihurtua, ez? Eta horrengatik uste dut egun tristea dela ikustia nola atzera egiten ari garen geren eskubideetan, zeren eta hor ez genuke inoiz ere horrelako persona bati begira egon. Kristuin dirutza gustago zaigu gainera hor bera mantentzea. Baina zertan ari gara, denek badakigu erregeak ez dutela deus pintetzen, ez dutelako zinolako meriturik izan horregoteko, eta ez dutela inteligentzia minimo irakutsi behar gainera horregoteko, historia gainera hoi ala erakusten gaitu, ez? Baina horrelako persona bat oraindik gogoratzea, ez dakit, ikeragarri eduritzen zait, azken finean errespetu falta bat gainerako guziendako, eta gainera hoi ez da demokrazia, hoi ez dakit ze izena merezi duen, baina hemen gertatzen ari dena ez da demokrazia. Hortaz zerran dut hastion, hemen demokrazia oso murritxe, oso eskaxa dela, ikusiz gainera erregearen asuntua nola den. Gero Patxi kamaratik kanpo erraten zenuen, lehenago ongi etorria egiten zaiola erregeari, eta gero bertze hainbati, ez, etortzen denean, bere bizitza aurrera ateratzera, beren herrietan ezin dutelako egin, bertako egoera erabaxiatua dagolako, eta goiei berriz, ateak izan zaizkia, ez? Bai, eske tamalgarria da, eta oso gogorrare bai ikustea ze pasten den, ez? Zenbaitzui horrelako harrera, gainera badakigu gaizkileak direla, nahiz eta ofizialki ez, azken finean epaileak ez dira usartzen horrelako ekintzak edo horrelako personen ekintzak juzkatzen, eta hor badago, eta hor kusten ditugu zer gertatzen den. Heldu da jendea goze eta miseri dagoen herrialdetik bizi hobe baten bila gure herrialdeetara, eta muga guztiak izti egiten zaiozka, eta zenbaitzutan errekara bota ere bai. Nahiz eta fizikoki ez, baina azken finean berze bideak itxita dituztenean hor erortzen dira, eta hor ikusi ditugu azkeneko boladan 5-6 Afrikar hil egin dirila bidasoan itota. Ze kontradizio ikeragarria, eta azken finean guk erten ditugun gauzak zenolako kontradizioa dituzten zenbaitzuk ari direrten el espiritu europeo, eta ez da izan la calidad de vida europea, gezurra dire, zerengatik zenbaitzuk bai bat dituzte baina tamalgarria da, eta gainera gauza bat bidezazu. Horai Errusiako eta Ukrainiako gai unen inguruan, erran izan dute, etxea egin baditu diete, eta bizezu hemen gertatzen dena ez da alako aukerrago da oraindik zerengatik, hauei ez diete Argeliai, Sahararei adibidez edo Palestinarrei, hauek egietzaile jipoitzen edo ez, hauei etxetik bota egiten, beren etxetik bota egiten zaie. Ez du erran nahi, kanpotik heldu direnei ez dietela uzten sartzen, etxetik gaten dire eta etxetik bota egiten dituzte. Eta hoi gara gu zibilizatuak. Europa eta Ipar Amerika herrialde zibilizatuak egiten dituzte horrelako gauzoiek, ez? Hau dena gurean ere, gure gizartea demokratizatzeko, hauek ere, hauen inguruan ere hartu behar dire animeleko negurriak. Azken finean bakotxei bere herrian, bizi duin bat eramateko aukera eskine behar duzu, baina inoiz ezin duzun egin, da jipoitu eta bere herrialdetik botatu hor ditugu palestinarrak buru belarri borrokan Saharari hauak. Asteunten kusinuen abioi batean torri zirela Madrid eta inbeste Saharauar, eta hor gelditu zituzten, poliziak hartu zituen Madrilen, ez da zertarako, baina zu bereien herrialdea omen da hau, Espainiar karneta daukate. Baina, dirua edo negozio hori balime dago, multinazional bat balime dago tartean, berehala konpontzen da, hemen ez dago errespeturik ez legerik, multinazionalak erraten duenetik aparte. Errandu Etxenikek, kongresuko aldugu Podemosekoak, errepublika gero eta hurbilago dagoela. Hau da, guztionek
zuriketa bat dela, baina ez diola mesederik egiten koroari. Errepublika Patxi hurbilago dago. Bueno, eske begira hemen gauzak ez dira modu matematiko batean, modu fisiko batean gertatzen gauz bat bertzien ondotik, ez? Ze gertatzen da hemen, zen olako errepublika lehenengo gauza, zergatik guk ez du errepublika Espainiar bat nahi. Nik adibidez, errepublika euskalduna, hemen alde. Eta, bueno, errepublika dena den modu orokorrean edo gai horren inguruan edo hitz horren inguruan dagoena, hurbil dago horren kontra borrokatzeko borondatea balin badago eta bitartekoak jartzen balin badira. Orai, urtean behin egiten balin bada manifatxiki bat errepublika aldarrikatuz, edo ez du zentzurik, ez du helbiderik, azken finean errepublika da simbolo bat hemen erabiltzen da, jendearen buruan da simbolo bat, momentu batean askatasuna eta errepublika eskutik heldu zirelako, eta errepublika desagertu zenean demokrazia ere bai biden arrez. Baina urrun, jendea hurbilen izan zen Frankoren heriotzaren inguruan, orduan gehiengo bat zegoen, baina gaurko egunean aldarrikatzen dutenak errepublika orduan kontra egin zuten. Kontra egin zuten onartu zutelakoz konstituzio bat non errepublika etzen onartzen. Emandako pausuen hori dire konpontzen gehien bat gaurko egunean errepublika aldarrikatzen dutenak. Nire gertatu izan zaitu horrelako asanblada batean ere, eta zenbait zui erran, zuek, orai, heldu zarete hemen errepublika goiti, errepublika beiti, eta bere denboran orduen kontra egin zenuten, edo zenuten orduen bideratu, horrelako errebindikazio bat, ez? Bueno, ojala, laizter dago ez, zerengatik horrek erraneko zuen, demokrazioaren alde pausotxo bat bedere emana zela. Naiz eta zure gozea horrek ez bete, baina bai zein zen importante ikustea, gizarteak pausuak ematen ari zela eta garaitzen ari zela. Horrelako ideia atzeratua, pesazu erregea, nor da erregea, zer du erregeak, zer du tontuenak, mozkorrenak, puteroenak, hoxe dugu gure erregea, hemen Estatu Espainiarrean dagoen zegoena, eta horreikoan ez dakigu deuz zer, zerengatik kusi duguna da, gezur utxean mantentzen aldira, inbeste urtetan. Otsailen 23ko estatu golpe saiakera hartan ere, ze gertatu zen? Erregea zegoen tartean sartua buru belarri eta beraien konfientziako gizona zen gainera azkenean arpeia mantzuena. Eta saldu ziguten hori beraren ez egin zen olako ekitaldi ospetsua eta jaioa eta ez da zer. Eta zer gertatu zen, beraren bera prestatutako eta bera parte hartu behar zuen estatu golpeak utxe egin zuela, ez? Baina engainatu zuten herrialdea, eske telebista ondioieko zure esku bali medituzu horrekin jendearen pentsamoldea bere alaiten duzu, eta hortan abila dire eta horren bitartez mantentzen dute regimen bat. Horrekoz potoloak petxik, bota dituzunak hemen. Ezagit zuri ere Pegasus espioitza jarri zindatzuten. Ezagit, kontu horrekin patxi eta gainera badu lotura orain solasten arikinenarekin, Espainiar estatuarekin, baita ere 1978ko erregimena han sortu zen estatu egitura territorialaren ondorioz, badu ikusteko guzti horrekin eta nola Espainiako estatutik, batzuek pentsatzen dute, egin direla espioitza saiakera hauek, ez? Zertan da hau azkenean, ezakit? Atzo oraindik salsa gehiago agertu zen, poliki gehiago zerengatik Agirre eta Cospedal eta bertze polizioi, kartzelean dagoen polizioi, horien inguruan zer nolako elkarrizketak izana zituzten, eta gainera grabaketa horiek denak atzo telebistan ari ziren. El Paisek atzo argitaratu zituen, eta argi dago nola funtzionatzen zuten eta nola hartzen zuten estatuko dirua beraien gauzak ustelkeria dagoela gaineraino. Zer egin dute? Hemen beraien burua edo bizkarra gordetzeko informazioa pilatu, nahi dute informazioa pilatu, tortarako antolatu dute edo erabili dute, nola du izena, erranduzun Pegasus. Hau da, jendia kontrolatzeko sistema bat, non batzen atzute zure gorputzean, zure inguruan edo, ez da nola, txip bat eta gero horrekin
segitzen datute, bakizu nontzaren zer egiten duzun, zer erraten duzun, horiek denak informazio guztiaren dut. Ez duzuzu demokraziarin errestuik ere horrelako zerbait zure munduan sartzen datutenean, azken finean ez duzulako nortasunik, hori buruz hitz egiteko sekretuan edo, bertzei jakin gabe zertan ari zaren, ez? Eta kontrol absolutua. Eta Estatu Espainiaren hainbertze jende kontrolatu da hola, eta orai argitu dela, edo jakin izan dela egoi, orai dire gordetzen eta estaltzen ze demonio pastu den hor. Uste dut, hemen demokrazia izin errandut, hemen oso demokrazia iskaisa dela. Horrelako batean, azken finean, bigarren mailako norbaitek dimititu du, baina, beti norbaitek dimititu behar du, baina hemen askoz ere gogorago jo behar zen, eta, bertzen modu batera hor gobernuaren erdia zurik beharko zuen erori, zeren eta, minimoetan dagoen, ez? Baina erraten ez dute, Estatu Espainiarra da kapitalista, kapitalismoak ez du gorrotu du demokrazia. Beraiek nahi dute agindu, multinazionalak nahi dute agindu, bankoak nahi dute agindu, ez? Baina, hortaz aparte, multinazionalek agintzen balin badute, ez dago deus egiterik, baina hortaz aparte ere, hauek nahi dute dena beraien dako bildu, dena beraiek egin, diru guztia beraiek eskuratu, eta hori denak ez dira posible, alde batetik dirua bildu, eta bertzatetik solastu, baina bakarrik beraien nahi dituzten gaiak, eta kontrolak edukiz, eta hau ez da demokrazia bat, bere demokraziaren hitz potoloa edo hitz handioi hartzen bali badugu kontutan, ez? Hau da, konponketa atxo bat, eta non, betiko privilegiatuak beraien nahiak edo beraien lapurretak aurrera ateatzen dituzten. Egiten zituzte, erabili espioitza sistemak adibidez RG-arekin, horrek usten da, lehen aipatzen genuen. RG-arena denei jakin dugu, baina ez du zertarako balio, zerengatik azken fine, Diario Navarra, zuzendariak, Gabriel Urralburu, era un ladrón, pero era un gran gestor. Nola izan daiteke gran gestor eta un ladrón. Hori, ez da posible, bietai bat gaizki dago errai dut, edo kudeatzailea balima da, ez du lapurtzen. Eta hoi hemen gertatu da, eta hemen filosofioi badago. Filosofioi badago, eta, dirudienez, hoi egin behar da. Andaluzian hori izela, Pepeko epaiketa horiek denak hor daude, eta atzo agertzen zena nola izan, oie, lo del mi kotxe mal aparkau, hor kontutan eduki hoi ez azula aurrera eraman. Berak agintzen poliziari zer egin behar zuen ez, berak egindako akaspaten ondorioz. En fin, Patxi, azkena ikusten duguna da, aipatzen zenuena bere gintzat, autonomia gehiago nahi duten eremu horiek edo nazio historikoak deitu diren horietan, bilatzen dela horiek kontrolatzea. Ez dakit Patxi ikusten ari garen azken aldian nolabait ere Kataluniaren eta Euskal Herriaren kontrako nolabaiteko jazarpenaren gorakada bat, agian ez, baina egia da orain ere bai, Katalunian eskatuko dutela erderaz ez, 28% behintzat ematea, hori bermatzea. Ez dakit, Patxi, nola ikusten duzu? Bi ezazu, beldurra hemen Espainia una, punto. Eta utzi zuen lotua eta ongi lotua utzi zuen bertze kriminalark estatua berak hemendik alde egin zuenean, ez? Eta hoi da eskaintzen digutena una, eta hoi behar dute inondik babestu eta inondik aurrera eraman. Eta hortarako, errepresioa da, daukaten tresna eta gehien erabiltzen duten tresna, ez? Eta ze pasten da, badakite beraiek herri bat, bere hizkuntza balin badu, herri hoi aurrera aterako dela. Baina hizkuntza galduz geroz, identitateko referentzioi, nolabait ere galdu da, askoz ere zailago izango dira inbeste pausu ematea, ez? Eta hemen, horrengatik daude buru belarri, naiz eta jakin, altxor kultural ikaragarria dela hemen dagoena, baina hala eta guztiz ere hor nahi dute inondik ere hizkuntzak kendu, bertzeak aurrera pausuak eman ez ditzen. Biezazo, Katalunian 28% eman behar da katalanez. Baina ez aldago hemen zure kursuen egutegia edo zure kursuen kurrikuluma edo prestatzeko aukerarik bai badago seguntza ze gaietarako,
baina gai potoloetan sartzen, ez da gai potoloa, beraiek egiten dute potoloa beraien gorrotoaren bitartez. Baina, nola izaten aldire inastuak horren inguruan beti horrela ibiltzeko, ez? Baina katalanek ez ote dute prestatu. Baina zer da hemen, hau demokrazia da eta nork erregeak erabakitzen du zen olako gaia jorratu behar diren eskolan, ez da olako kursuetan da. Ikaragarria da, baina, bueno, dena posible da. Eta nola bertzaldetik ditugun ditugun epaileak, atzo oso interesgarria zen, García Castañón, atzo atzean ematen ari ziren. García Castañón da Audientzia Nazionaleko epaile bat. Erabakitzen duena Gürtelen tontan erabakitzeko aukera, bueno, jarri zuten espreski horretarako. Ze pastu da, tipune pastomen ditu 10-12 urte, inorketzekien zelan ziren, Paristik Erromara eta Erromatik Parisera. Epaile hoi. Karo, gero, deitu dute orai unet, beraien epaiketak berak sinatzeko, erranez ez dagoela inolako deliturik, karo. Erosie da, saldue dago, epaile hoi, atzo irratian azatzen zuten gainera, zenolako bizimodu eraman duen. Pues horrela funtzionatzen du, eta ez da jende ausertzen, ez gara aski ausertzen, edo behar dugu konturatu hemen aurrera pausoak eramateko, hemen radikala izan behar duzule. Radikala ez du erran nahi harri botatzen bakarrik egin behar duzule, baina zure printzipioak defendatzerakoan, hor buru belarri eta eztabaidatzerakoan ere argi izan behar dituzula gauzak. Ez naski poliki erran ez konponduko da, ez da gizara ginen den ez. Hau, hola da, pues hemendik ez du guztien deus pastera. Eta hau exigitzen dugu, eta hau nahi dugu, eta hau unen alde borrokatuko dugu, zoidena hor dago. Baina, bueno, ni pozik naho zerengatik, bueno, pues, atxikitzen dugun biztertian ez gara galduen ari. Bueno, asko zera gehiago egin beharko genuke, baina, bueno, hainbertze urte, Espainia etzen existitzen Nafarroa erreinoa zelaik. Urtetak mendeetan izan dugu guk estadu izen bat, eta bertzik Espainia ez zegoenik oraindik. Historikoki zer erakutsi nahi gaitute. Eta bertzaletik zer planteatzen da ezker eta bertzale munduan. Planteatzen dena da, guk erabakitzea gure etorkizuna. Guk erabakitzea ze hizkuntzatan edugun gure umeak ikestea. Erreligioa matea bai, hoi egin behar da, baina euskara ematea ez, baina ze demonio dago. Eta erreligioak ez baduzu ezten hori ez da demokrazia. Hoi demokrazia falta da erreligioen, ez baduzu erreligioa nahi duena egiten. Eta hizkuntza ez baduzu errespetatzen, demokrazia. Hoi ez da, deus. Pekata minuta. Eta erraten zenuen erradikalagoa izan behar dela, urtarrilaren 30an egon ziren zuzen ere protesta batzuk, eta orain agertu da, horietako batzuk auziperatuak izan zirela, eta orain isun potoloak edo jaso dituztela. 17.000 euro bakotxea zu. Nola pentsatzen alduzu zure eskubideak aldarrikatzeagatik harriken kalean errate 17.000 euro, baina nondik deldu dire jende hauek, 17.000 euro? Urte osoko jende haunitzen jornala da, eta haunitzen zei iristen ere. Baina zer da hau? Nondik zazte? Zer nahi dute edo, zer bilatzen dute? Bueno, eta ja ikeragarria dena, bai arrazionamenduaren aldetik eta bai bihotzaren aldetik, da Zabala, Lasata Zabala, Zabalaren amari gertatutakoa. Semea lapurtu, baitu, semea torturatu, semea hil, semea hilobiratu, gordetu, eta, bueno, pues, 4 egun egon ziren kartzelian, 2 egun. Kartzelian hau dena egin zutenak, eta hori heldu zaio amari rekargoen kostaz. Ez da 10.000 euro, ez da izan bat ordaindu behar duela, epaiketan erabakitzelako, berak ordaindu behar zuela ez da izer. Osea, hori dena pastute, horren inguruan exigitzeagatik edo zerbait egiteagatik, baina zure semea, hildakoa, eta ze pasten da. Horren inguruan, parlamentu osoa beharko zuen greba egin egun bat osoa, erranez, hau ez da posible. Nola ama bati, semea kendu, torturatu, erail, gorpua, otzila, gordetzea, eta hori denak egin da gero, eta horrendik gero edu zaien, isuna bat eskatzen ez
enkostaz, ordaindu behar dutela, epaiketaren gastuak ere ordaindu egin behar dituela. Berearen semearen duintasuna edo memoria edo gorpua bilatzen ari zelakotz. Eta, haiztuen errandut hasieran demokrazia oso eskasa eta pobrea dela. Gai hauekin denekin terrendu. Eskezu beti aizera horrelako gaiak ez baino. Hauek eguneroko gaia dira erraidut. Ez du espuniken ez du sartu behar nahi berria gehiago jakiteko edo eguneroko egunean nire inguruan dauden ameka gauz, hor daude bakarrik egunkariak irakurri behar, irrati entzun behar, eta orden ikusten duzu, pues gauza hauek nola diren gaurkoak, gaurkotasun handia daukaten, eta hor askoz ere radikalagoak izan behar dugula, eta bueno, pues ez bakarrik botoak eman, eta bueno, maioria, minoria, ez behar dugu bertzegize batera antolatu, eta horrelako gauzetan askoz ere ausartago izan behar dugu. Motz-motzean patxi, gaurkotasuna duen bertze gai horietako bat izan da, orain agertu da berriki, LGTBI kolektiboaren kontrako gorroto delituak haunditu egin direla. Motz-motzean patxi, ez dakit, haunditz aldatu da kontu hau zure esperientzia urte guztiagoetan. Haunditz, eta nik ulertzen dut askotan zenbaitzuk arazoak izatea hau dena ulertzeko eta gehien bat honen inguruan mogida bat antolatzeko, baina nik uste dut hau beharrezkoa da, eskubide demokratiko bat da, eta gainera, urte askoren podorioz lortutakoa. Eske, haizte honek hitz egiten komentatzen genuena, ez? Jolen, eske, nik gogoan daukat, el Día del Orgullo gai egiten zenean, joder, 50 persona igual biltzen ginen Gazteluko enparantzan, edo oso talde txiki bat zen, zerengatik eta orden gainera ez zen LGTB, orden bakarri zen homosexualitatea edo ez. Eta gainera gero denak begiratzen, ez? Bai, gero begiraunean, kazetan begiratzen ja nostuk agertzen diren, eta gainera tokatu baitzitzen behinan agertu nintzela, jolen, denegan no sabíamos. Eta, hau eskubide demokratikoa da, bakotxa bere gorpuan, bere nort izaera erabakitzen aldu. Eta hoi egin behar da, hoi errespetatu behar da, orai hemen txulokeri hoi ikeragarria da, gauz guzie bezala, zuk ezin diozu bate bizitza oztopatu edo bizitza kaltetu edo bizitza torturatu. Zuk utzi behar diozu askatasun osoz, bere eskubideak errespetatuz eta berak disfruta dezala, bizion bat eraman dezala, gure tartean bizi dadila pozik, eta bitarteko guziak gure esku balime daude jarri behar ditugu beraren esku ere laguntzeko, beraren zoriontasuna babesteko. Hortxe, Patxi Urrutia, beti bezala, bere pentsamendu eta mingain zorrotz horrekin gure aktualitatea aztertzen. Milezker hori diz, Patxi, gaur hemen utziko dugu ez dugulako denbora gehiagorik. Milezker zuei, eta nahi duzen arte. Eta joan gaitezen beti bezala, Iruñerriko udaleko albisteekin. Eguesibarren, asteburu honetan, lehenengo regionaleko CD Valle de Egues B taldeak preferente mailara igotzea lortu du La Galera de Miranda de Arga zelaian Castillo Futbol Kluben aurka. Horretaz gain, arrakasta handia izan du Egues Brick erakusketak. Adin guztietako jende ugarik gozatu zuen asteburuan udaletxean ikusi ahal izan ziren Lego eraikuntzez. Horien artean, 12 metrotik gorako hiri bat nabarmentzen zen, martxan zeuden trenekin edo 100.000 pieza baino gehiagorekin egindako erdi aroko eszena bat. Eta azkenik Eguesibarko udaleko gizarte zerbitzuetako arloak suizidioa, fenomenologia eta oinarrizko esku hartzea ikastaroa antolatu du. Apirilaren 28an, maiatzaren 8an eta 12an udaleko osoko bilkuren aretoan. Eta haraneko aurretan eraben sareko pertsonalei zuzendua egonen da. Prestakuntza Eguesibarko baliabide desberdinetako 57 profesionalek hartuko dute parte. Eta Iruñean, Iruñako udalak 80 plaza eskainiko ditu ekainean adinekoentzako ikastaroetan. Zahartze osasungarriaren zentratzen den Día del Internet urtean. Gaur hasiko diren 6 ikastaroen helburua
aurreiritzia kentzea eta informazioa edo izapideak eskuratzeko trebetasunak aktibatzea da. Bestalde, koadernaketa eta serigrafiako udaltajoak 22 urteko ibilbidea bete du, kontratupean enplegagarritasun arazoak dituzten pertsonak gaituz. Herritarren gaietarako batzordeak artea eta ofizioa uztartzen dituzten tailerrak bisitatu ditu gaur goizean, diseinu grafikoa, peitxina, estanpatua, seinaleketa eta abar ezagutuz. Eta udalak eraso sexisten kontrako konpromezua erakusteko kanpaina berrargitaratuko du. 50.000 euroko aurrekontuarekin eta Iruña eraso sexisten aurkako hiri konprometitua lelopean. Libre me quiero libre erakusketak informazioa emango du arlo honetan eskura dauden baliabide guztiei buruz. Eta azkenik, alkateak taupadak dantza eskolako ordezkaritza bat hartu du. Munduko hip-hop txapelketetarako 2 talde klasifikatu baititu elkarte horrek. Bueno, eta arratsaldeko bigarren elkarrizketa honetan Ane Pikazarekin gaude. Arratsaldeon, Ane. Kaixo, arratsaldeon. Mila esker gure egoteagatik. Bueno, Ane handitzek ezagutuko dutena, aktorea, diseinugile grafikoa, ilustratzailea, ez dakit diferentzia handirik dagoen, zuk jakingo duzu hobe, Ane. Baina, artista bat, orokorrean, erran dezakegu, ibilbide luzekoa, eta orain ere, hain zuzen ere, zuzendarikide artistikoa Herriberriko antzerki jaialdian, eta horren kontu solasteko gelditu gara Anekin, gainera justo orain pase batean zinen deskantsu momentu bat izan duzu, eta gurean zaude orain, beraz mila esker honiz gurean egoteagatik, Ane. Zeuei interesatzeagatik eta elkarrizketa hau egiteagatik. Hain zuzen ere, galdetu nahi nizun, hasieran jaialdiaz, bertaz ez, 23. edizioa Herriberriko antzerki jaialdi honena, zuzendaritza aldaketa batekin, lehenik eta behin, 23 edizio dagoeneko, zuk nola ikusten duzuane jaialdi hau, aziz joan da, ze momentutan hartzen duzue zuek jaialdi hau? Egia esan momentu bitxi eta oso politan, ez? Gutxienez, bueltako sentsazio honekin. Herriberriko jaialdia ez da inoiz eten, naiz eta pandemia egon zen, beraiek esfortzu handia egin zuten, baino bada garaia orain bueltatzen garena ja aforo murrizketari gabe. Orduan, orain dela hilabete batzuk, Maria Goirizelayak eta biok aurkeztu genuen proiektua, 11 bat proiektu aurkeztu ziren zuzendaritza honetarako, eta egia esan oso gogotsu ginen paperean idatzitako proiektu hori benetan sortu ahal izateko, ez? Eta atzo azkenean aukera izan genuen programazioa aurkezteko bertan Iruñan, eta egia esan oso pozik gaude. Zorionak, lehenik eta behin garaipen txiki horrengatik. Hain zuzen, galdetu nahi dizut, Ane, zuk eta Maria Goirizelayak aurkeztu duzuen proiektu honek, nolabait ere ze berezitasun ditu, hau da, zein izanen da, zuzendaritza berri honen aztarna nolabait ere, zer sumatuko du ikusleak 23. edizio honetan? Gure aldetik guk aurkeztutako proiektuak begirada berdintasunerako eta begirada feminista bat zeukan, ez? Egia esan gu denbora luzea daramagu antzerkian lan egiten, orduan ikusten genuen zenolako gabeziak eta pairatzen ditugu zenolako gabeziak dauden emakumeen aldetik, bai sorkuntzan, dramaturgian edo ekoizpenean, ez? Eta zuzendaritzan. Orduan, gure aldetik argi geneukan jaialdi paritario bat sortu nahi genuela. Printzipioz, programazioan, hau da, 50% emakumeena izan behar zuela, eta aurrera begiratuta, bai gustatuko litzaiguke
estruktura osoa, jaialdiaren estruktura osoa bere osotasunean paritario izatea. Baina, bueno, hori bada apurka-apurka egin beharreko gauza bat. Esateak ja, bueno, bide bat jartzen du mahai gainean. Gero bestalde, aspaldi jaialdiak bertan bera bota zuen klasiko, lehen zan, Erriberriko antzerki klasikoko jaialdia. Bere garaian ja aurreko zuzendaritzatik erori egin zen klasikoaren abizen hau, ez? Eta horrek ere ateak irekitzen zizkigun nahiko bestelako programazio bat egiteko. Gure kasuan oso interesatuak ginen dramaturgia kontemporaneoekin, ez? Gaur eguneko ikuspegi batekin. Hala ere horrek ez du ezan nahi klasikorik ez dagoen, badago. Badaude klasikoak, baina bueno, beti ere begiradari lotuta, gure inguruari lotuta, eta gero beste hildo bat izan daiteke partaidetza, gustatuko litzaiguke urte hauetan partaidetza areagotzea, ikusle eta obren artean, ez? Edo sorkuntza horren artean, ikuslea ez izatea bakarrik ikusle pasibo bat, baizik eta modu batean parte hartzea sorkuntza horietan edo egiten diren autu horietan. Bestalde, badago inklusibitatearen begirada bat, aurten lehar egongo da, bera berez gorra da, orduan gormutuentzako zeinuz baliatzen da esati batzuetan, naiz eta berak hitz egin obra egiteko. Malbibir ere egongo da azpititulatua. Eta bueno, hortik bestelako proposamen asko zeuden, aurten hauek egongo dira, espero dugu aurrerantzean gehiago egotea. Beste begirada bat, bada oso garrantzitsua, Nafarroari berak begiratzen diona, ez? Argi daukagu Oliteko jaialdia oso garrantzitsua zela Nafarroako sortzaileentzat. Alor guztietan ikusi dugunez kartela Oier Zunigak egin du, aurten bera ilustratzailea da eta aktorea be bai. Eta orduan, bueno, guretzako basan alde batetik ilustratzaileen moduan aukera ematen zion jaialdiak bere lana aurkezteko. Eta gero, bueno, orokorrean egongo dira aurten Kaban 5 ikuskizun, Nafarroakoak, gero kanpoan ere badaude, Olite Expandido deitzen diogun horretan, Tafaian eta Beiren, eta iruditzen zitzaigun, eta posible dugun heinean saiatuko gara sortzaileekin bueno, hartu eman aktibo bat izatea, ez? Eta ane, agian bertze hildo horietako bat edo erdigunean jarri nahi izan duzuena izan da, baita ere Nafarroari, ez, bere tokia ematea honetan, ezta? Bai, zalantza barik, bagenekien eta oso argi dago Erriberriko jaialdia oso data garrantzitsuak eta oso jaialdi garrantzitsua dela Nafarroako sortzaile eta konpainientzako, ez? Arte eszenikoen munduan mugitzen den pertsona ororentzako. Orduan, bueno, zegoena mantendu, hau da, Kaban egiten diren 5 ekitaldi horiek mantendu, baina lusatu egin dira be bai Olite eta Tafaian, Olite Expandido honetan esaten dotzagun moduen, eta gero residentziak batetik bira pasatu dira. Orduan nik uste dut, badagoela gure aldetik, Maria Tabione aldetik, eta baita Nafarrako kulturatik, begirada bat, geroz eta sorkuntza gehiago egiteko jaialdian bertan be bai, ez? Ez bakarrik kanpoan egiten diren gauzekin, baizik eta jaialdia izatea motore bat bai hezkuntzarako badaude kurtso batzuk, topaketarako, azkeneko igandean badago topaketa bat aurten egongo diren Nafarroako konpainiekin, baina espero dugu sortzaile ezberdinak ere hurbiltzea. Eta bueno, apurka-apurka komunitate hori alde batetik gu gehiago ezagutzen joatea, beraiek euren artean badakigu elkar ezagutzen dutela, baina bueno, denon artean sortzea jaialdi bat
beraiena dena, ez? Hori da azken finean garrantzitsuena. Herriberriko jaialdi hau ireki ahal izatea eta horiekin bat Nafarroako sorkuntzak bai estatu mailara zein maila internazionalera posible izango balitz. Ez dakit herriminak zurekin ahal izan duen eta Bizkaiari bere tokia eman nahi izan diozunan. Ez. Bueno, suposatzen dut, azkenean espero dugu alde guztietako sorkuntzak egotea, ez? Eta noizbait, Bizkaiko baten bat espero dugu erortzea jaialdian. Hoxen da. Erraten zenuten bertza gauzatako bat da, zergatik ez, pretentsioetako bat izan daitekela, Oliteko, Herriberriko jaialdi hau nolabaiteko Espainiako, arteen antzerkiaren panorama horretan, pisuzko zerbait izatea, ez, saiatzea. Bai. Pretentsio errealista bat ez, pentsatzen dut kompetentzia handia egongo dela, ikusten dizkiozu, gaitasunak Oliteko jaialdi honi? Bai, zalantza barik, pentsa dezagun jaialdi luze bat dela, uztailaren 15-etik 31-era luzatzen dena, badaude Almagro, Olmedo, beste jaialdi batzuk. Nik uste dut elkarlana orain arte egin dana, aurreko urtean Almagrorekin izan zen, bueltatuko direla, aurten agian apur bat estu ibili gara denboraz, baina elkarlan hauek posible izango direla aurrea begiratzean. Eta noski, kalitatezko programazio bat dago soberan, izateko erreferentzia bat estatu mailan. Horretarako zenbat eta gehiago astindu sorkuntza eta topaketaren ideia hau orduan eta erresagoa izango da. Gitarauan sartzea tokatuko zitzaigun oraian, ez dakit, zertzela da batzuetan zaila da 2 astetako programazio honetaz gehiegi erratea gainera nahiko bapatean. Baina, behintzat, ez dakit, nozio nagusi batzuk edo zuretzat akaso kutxunenak diren mugarri horiek zein izan daitezkean. Ezingo nuke, hola, zaila egiten zaitz, nik uste... Konpromesua jarri ditut, Bai, ez da konpromesua, da gehiago iruditzen zaidala programazioan dauden ikuskizunak, ikuskizun bakoitza bere tokia daukala. Hau da, bata bestearik gabe, ez duela programazio osoak, ez duela orekarik izango, ez? Orduan horregatik maite ditugu programatutako pieza guztiak. Bakoitzak balio digu gure proiektuaren ildo bat azpimarratzeko. Badaude proiektu internazionalak, nik uste dut alde batetik programazioa hola harin asaltzeko modu bat izango litzake asaltzea zelan kaban ezagutzen dugun toki zentralean nola dauden 14 ikuskizun. 14 ikuskizun horietan egongo dira internazionalak, dantza egongo da, antzerki garaikidea gaztei zuzendutakoa eta Nafarroako antzerkia. Hortik kanpo izango genuke Olite expandido ditzen dioguna eta horretan ja sartzen da Tafaia bere espazioarekin ikaragarria dela eta Beire, non bebai erresidentziak egongo diren. Orduan hor izango dira ilargiaren atzean, Lear eta La Reina de Arga, ez? Olite expandido horretan. Gero, hortik badaude Oliteko esperientziak, horrela deitu diegu iruditzen zitzaigulako, kabatik kanpo zeudela, baina modu batean nola programazioak berriro ere hartzen zituen kaleak edo beste formatu batzuk, ez? Eta hor dago musika, hasieran marabuntak irekiko daue jaialdia, ez? Inaugurazioa izango da, aspaldi egiten duten, Guillem Alba aspaldi egiten duen pieza batekin, baina oso aproposa iruditzen zitzaiguna apur bat berriro ere ospakizunera eta postazunera bueltatzeko, naiz eta kaban irekitzen duen lehenengo ikuskizuna Sandra Ferrusen La Panadera izango den, gure proiektutik oso hurbil dagoena, emakumezko bat idatzia eta zuzendutakoa, eta bera ere aktore moduan ibiltzen dana.
Eta gero, esperientzia horiekin bat, Marabuntarekin bat musika izango litzakela, Katanga dago, oso proposamen musika, baina, bueno, bestelako lerro batez irekitzen duena. Badago be bai Quijotes y Sanchos, egiten dana oliten zehar egingo den audiogia bezala bat Goldmanekin, beraiek apropos oliterako egindakoa. Beraiekin batera dago La melancolía del turista, oso pieza berezia izango dela aurten oliteko gazteluan egingo den, ez dakit gaztelua, euskeraz, bai, oliteko gazteluan egingo den pieza bakarra. Beraiek bertan egiten dutena da 52 pertsonentzako ikuskizun bat, objektuekin oso gauza bitxia, ez? Eta egongo da, egun bakar batean baino, 4 egunetan uste dut egongo dela. Eta esperientzia hauekin batera dago Maña, dala Manolo Alcántara izan zala Premio Nacional zirkokoa. Beti pentsatzen dugu zirkoa dala familiara, baina kasu honetan helduentzako ikuskizun bat da. Berak egiten du ikuskizunean zehar puntu erdiko arko bat sortzen du, gauza ikaragarri bat. Orduen, bueno, eta honekin batera daude residentziak, aurten 2 egingo direla, lehen ziklo poetika esan, baina, bueno, hartu eman bat izan genuen sortzaile ezberdinekin, arte eszenikoko sortzaile ezberdinekin, eta adostu genuen saiatuko ginela batetik lehen residentzia bat egoan, eta orain 2 residentzia sortzea. Eta hau guztia bukatuko litzake Paco Gamezen kurtsoarekin, egiten dela bertan oliteko kulturatxean, aste batean zehar, eta berak ere zuzendari laguntzaile moduan egondako para acabar con Edi Belenguele ikuskizuna ikusiko dena ostiralean. Eta gero ja hitzaldiak, Winnipegekin egingo direnak, Sandra Ferrus eta Agurtzanerekin, eta azkeneko igandean ja Nafarroako konpainiekin. Hau da, bat orotara, ez? Azterketa gainditu duzu, Bali bat egon azterketa bat gainditu duzu. Hilabete batzuk. Ikusten da, eman dizkiozula buelta batzuk egitara horri. Hane, ez dakit, agian lehen errandu ere bai, baina motzean, iduritzen zaizu badagoela leitmotiv bat, nola baitere guztia txirikordatzen duen gai bat edo, izan daiteke agian gai sozialak eta garaikideak tratatzen direla. Akaso lehenago erranduzun horren aritik, Bai, agian, bai, nik uste dute garaiari oso lotutako programazio bat egin dugula, ez? Gaur egun gizarteko balio guztiak horren kolokan jartzen ditugun honetan, ausartagoak izan behar dugu, ez? Hausnarketa batzuk irekitzeko eta programatutako pieza hauek guztiak, batzuk hausnarketa horietara eramaten gaituzte, leiho berriak irekitzera, ez? Agian gure buruan ere ez dauden hausnarketa batzuk irekitzera, eta ospakizunera ere bideratutako batzuk, ez? Eta irribarrera, ez du beti, hausnarketa horiek ez dute beti pisuarekin etorri behar, baizik eta, bueno, gure burua frentez hartu, begiratu eta galdetu, eta gozatzeko bai, ez? Hane, bueno, pixket, isteko gaurko elkarrezketa ez dugulako denbora gehiagirik, galdetu nahi izun, ez? Bai. Aipatzen zenuen, nolabait ere garaiarekin lotutako zerbait dela, eta garaiarekin zer ikusia duen zerbait da gaur egun edabide digitalen garaian gaudela, ezta? Netflixen garaian, errandezakegu streamingaren garaian, eta galdetu nahi izun pixket isteko, ze toki duen horrek mundu horretan, ez? Antzerkigintzak eta arte eszeniko, ez? Netflixen garaian gazte batiane, zer eman diezaioke nolabait ere antzerkiak, etxeko portatilean Netflix ikusteak ematen ez diona. Nik uste dut orain inoiz baino errezagoa dela horri erantzutea, ez? Hainbeste hilabete giltzapetuta egon ondoren, Netflix eta internet eta
orain daukagun teknologia guztiak ikaragarri, oso lagungarriak izan dira, baina benetako irudimentzioan, benetako gure errealitate honetan pertsona baten bezarkada ahotsa presentzia bakarrik jasotzeak horrek beste dimentsio bat dauka, ez? Eta faltan bota izan dugu. Orduan nik uste dute ematen dugu, ez, puntu batean agian arte eszenikoak zaharrak izan daitezkela. Zaharrak dira kontatzeko moduak, ez arte eszenikoak. Bilatu ditzagun modu berriak eta gure gertukoak direnak, noski, ez zaizkigu gauza guztiak gustatu behar, ez? Askotan oso ni zoratu egiten naiz apur bat, ez? Eske, antzerkia ez zait gustatzen. Inork ez du esaten, eske, zinema ez zait gustatzen, ez? Agian zinema mota hau ez zait gustatzen, edo autore hau ez zait gustatzen, edo musika hau ez zait gustatzen, baina musika ez zait gustatzen, zinema, ez arraroa da, ez? Nik uste dut aurkitu behar dugula, saiatu behar garela, joaten eta esaten, hau ez, baina frogatuko berriro, ez? Eta beste gauza hau agian bai. Eta orduan gure hizkuntza hitz egiten duten obrak, autoreak aurkituko ditugu, eta hori da bidea, ez? Bueno, ez dakit, edo hori izan da nire bidea. Ezkenean arteak guta solasten du, beraz, beti pertsona batek aurkitu behar du, nolabait ere interpelatzen dion, espresio bat, eta inkluso, bitzitza aldatzen aldiona, klik bat egiten aldiona, eta, bueno, gauzak sentitzera eramaten aldiona, ez? Eta ze beharrezkoa batzuk eraten zenuenetik, nolabait ere mundu abstraktu eta likido honetan, eta pixelen mundu honetan, egiazko pixelazioak, eta hoxen ez, hautemate horiek izatea. Beraz, Ane, mila esker raunitz, gaurkoan hemen utziko dugu, bueno, gainazterekin urrengoan, agian aurrez aurre egingo dugu elkarrizketa, eta aragizkoak izango gara. Bai, hor seinalatu duzu gure kontraerrana, Ane, hain zuzen ere. Bueno, bertan oliten, itzaronko zaituztegu aurten, eta agian bertan izan daiteke. Ane Pikazta, hortxen Oliteko Herriberriko antzerki jaialdiko zuzendaria, Maria Goirizelaiarekin batera. Sarrerak, por cierto, gaur bertan jarri dira salgai, eta, bueno, interneten irubebikoitza festivalteatroolite.comen ere bai, eta bertze web horri batzuetan eskuragarri. Eta hortxen utziko dugu, Ane, mila esker handitz gurean egoteagatik. Beno, mila esker. Hauxen dena gaurkoz asteazkenean magazinean. Espero dugu bihar ere hor egongo zaretela. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.